Opa, Izaro. Izaro. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Arratsaldeon. Egiteko gogoa sartzen zaigu gorputza berriro, bai? Oiona da. Eskerrik asko etortzeagatik, pentsatzen dugu gaurko eguna oraindik ere tentsio hariko dela bere lekura etortzen eta horrelako egun bat izango da gaurkoa, ezta? Bai, da gorputze zabaltzen, eta ja agujetak, eta bai, gaur ohitzen. Aizu, eta harin azteko, zer entzuten etorri zara bidean, musikarik entzun baduzu? Bai, etorri naz Rosaliaren Motomami entzuten. Bai. Baduzu ohiturarik zure musika entzuteko? Denbora librean esango dugu. Ez. Bakarrik, kontzertu bereziren bat prestatu behar badut bai, eta, bueno, disko atera berritan bai entzuten dut, eta diskoa atera aurretik prestatzen dutenien pila bat aldiz entzuten dut, orduen gero ja ez. Hori denek berdina esaten digute, Egia da, jarri lasai, porque gero dantzatzeko oso ona zea, bere zure buruari jarri eta disfrutatuta gozatu. Eta Izaro, zein da azken erosi duzun diskoa? Motomami, Rosaliarena. Horixe be. Bai. Bueno, oso ongi. Beno, larun batekoa izugarria izan zen, han izan ginen. Egon zinen. Bai, benetan kontzertua izugarria izan zen, inguruan somatu genuen jendea kantari lehenbiziko hitzetatik, ezta? Horizuk segituan somatu zenuen? Bai, izen zan oso potenti ez. Egixe da, klaro, etorri ginela kursalak jotzetik, baina aforoa dela eta aforo murriztua zandana, orduen, holako zaraterik ez genduen entzun, ez, aurreko kontzertuetan bez, eta derrepente bajatu ginen zulo hortara, eta gero urtetzeko, eta ja entzuten zan, publikoa zarataka, eta nire iztie zegoen, gurekin lan egin da bela, super nervios, atuzten Izaro, zuri daik edabiz! Eta orduen, izen zan, egixe zan, oso fuerti. Olakotan ez da izaten momenturen batean olako sentimendu bat, aterako nahi, zenaiz aterako, agian hemen geldituko naiz pixka batean, 2 minutu gehiago. Ba, bello, junintzen egun hortan belodromontz oinez, autobus bat pasatu zen eskursionista batzukin, eta pentsatu neban, eta hemen sartzen banaz. Eta kitxo. Eta kitxo, baina ez. Olako festa bat, olako kontzertu bat antolatzean neke, eta alegin handi izan da zuentzat, lortu zenuen neke horren ostean minutu bakoitza behar bezala gozatzea? Bai, da izan da ariketa zaila, egonaz aste osua, astelenetik bari sekure etxien, bakarrik, inoren mezuek erantzun barik, ez ama, ez aita, ez inor. Eta konzentratzen, ze benetan nahi neban, belodromoa gozatu. Ze bestela askotan, urduri itxasunekin, igual biskor pasatzen da, eta ez ara konstiente izen zerrein dozun, eta benetan basan opari bat guretzako bebait, orduen nahi neban aprobetxatu eta lortu neban. Eta amaitutakoan nola gelditu zinen? Boa, izen zan, enaban bukatu nahi. Ezke, benetan pentsatzen aben 10 minutu pasau ziela. Ordua galdetu notzen aurrien zegoen neska bati, eta zauzten, 15 eta 20, eta ni, Eta orduen baina, poni biarri zen ginen. Egia da hori jende askori gertatu zitzaiola, Demora, kontzertu luzea izan zen, baina oso azkar pasa zen, demora. Bai. Gero parranda edo etxea txintxo-txintxo? Denek parranda eta ni etxera txintxo-txintxo. Ara. Deskantzatzeko pixka bat. Bai, goizeko lauretan edo heldu ginen etxera, handik, orduen nahiko parranda bada, ja. Etxera txintxo, baina goizeko lauretan, Claro, claro, bai. Zaro, eta zuk 6.000 lagunen aurrean, lehenengo aldiz egon zara, zeu bakarrik, ala lehenengoa izan dau? Antolatua eta ordaindua, bai. Egon gara hori, jasaldian egon ginen, baina ezberdina da, ze, bueno, gentian badau, ja, egon badau. Baina 6.000 persona... Jasaldian kanpoan, ez da? Kanpoan, hori da. Baina barrura beste gabe ordainduta joan, eta zu ikustera beste gabe tortzea 6.000 lagun, hori harrigarria, ikaragarria da, hori. Total, gainera pila bat jente egon zan familikuek eta kolatik, bai idazten, anoeta osua jemototze buelta kolak. Eta zu ikustera goiez, da, hau pasada bada. Eta ni barruen egoen esaten ezke, hau pasada bada. Eta maila baitik, jendea? Maila baitik jendea torri zan, bai, gainera batzuk lehenengo filetara hurbiltzen zien, saltoka, eta bai jentieuen, hasi nintzenien berrizko gaztetxien kontzertu elotu ninune, eta jentie etorri zan ikustera arro, haber zer loratu dan, ez? Bai, gainera etzen izan horrela kontzertu bat, besterik gabe, kontzertu oso berezi bat izan zen, gonbidatu askorekin, eta guk batzuk bildu ditugu, bideotxo batean. Ikus dezagun, Izaroren kontzertua. ¿A dónde vamos? ¿A dónde? Con las ventanas cerradas. ¿Y a dónde vamos tú y yo? ¿A dónde vamos? ¿A dónde? El urlereta te hinchita como galeta. Lo al día.
Haze lagunak, Pedro Pastor, Amaral, Inaute Lorrieta eta gehiago izan ziren. Bai, eta izan zen niretzako, horrekin kantatzieia placer bat, baina gero afaltzeko mailusi epini bienien eta ikustie, Eba Amaral, Juan Agirre, Joel López, gu, han afaltzen, nik zaten nahen. Zelan helduga puntu entaraino. Bueno, eta esan bihot, hori dela soinue zuzenien maitik, ze eneko kilingo nahu bestela, holan ez banzo nahu. Eneko tranquil. Zu bestera batera entzun zenuen, ez da? Bai, eta kanpotik bai, baina, bueno, badez. Izaro, konpainia honean olako estenatokia handi baten bertigoari hobeto egiten zaio aurre? Bai, eta gainera aurreko momentu horrek nun jasten zaren eta makillatzen zaituen eta horraztu, egixe da bai sentitzen dela zure gorpuze bihurtzen dela pixkat emaitza kolektibo bat. Eta orduen basoiez, jende guzti hori zuekin holtzara doie, eta ni asko lasaitzen az. Emaitza kolektiboa esan duzu, baina zu badakizu eta orduan ere konturatuko zinen, zu jendea Izaro entzutera datorrela, ez? Kolektiboa, bai, baina momentu hartan, zu. Bai. Eta gainera nietzako hori xoka hundixe da. Ze arpeixek ikusten ditun gainera, musuko barik, eta esaten hemen, jende hau dana dabil kantatzen super fuerte, nik nire gelan idatzeko kantuek. Eta nietzako da, zoramena. Eta berriro oinak lurrea jartzeko nola ingo ezu? Zeba, batean igotzen da burura, hori nahi gabe. Bueno, ez dakitan igotzen da burura, betetzen dan bihotza, Mira. Egitxezan ni urten nintzen oso beteta eta gero beste gonbidatuekin egon da, mezuek irakurrite, bai zen zan nahiko jai bat, ez? Eta orduen posa da aina hundixen ikustetan kapelurrien da... Gaia gero jungo zea, rollo Rosalia eta Zaskala luzea jarri eta batean promotzea lana. Zaskala luziekin ez naz moldatuko baina. Hankak lurrean aipatu duzu oinak lurrean eta oinu txik bai behintzat. Eta ez zu bakarrik. Zure laguntzaileak ere batzuk oinu txik ikusi genituen, hori zara pakto moduko bat edo... Bai, izen zen urten aurretik. Ni oinu txik urten minitzen eta ez dakit Pedro, uste, Pedritok ezauzten hortozik urten goza? Bera ala irten zen. Eta ezauzten, ni hortozik urten gona, zen urten, eta Chris Belako ezaban, ni pena isaot. Eta orduan mundu guztixaz izan pentsatzen, eta derrepente ikusten daben, Eba bera be hortozik urten zala, mundu guztixo hortozik, ondo. Azazkalaz moztuta noski, ez? Txukun. Hori izan zuen. Bueno, hainbeste jenderen aurrean detalle horiek ez dira ikusten, ez da? Bueno, pantalla handia zeuden, Bueno, udaberriak ekarri dugu, limoiak neguko fruituak dira, baina udaberriak ekarri dugu zure azken lana, Limones de Oro. Ze harrera izan du, ze jasu duzu, ze ari zara bizitzen lan honekin? Egiz esan, maitasun pila bat, eta bai izen da lan luze bat, 2 urtez egon garena disko hau egiten, zaila dala, kolaboratzaileekin diskoak egitez, bakoitzak bera agenda dekoz, eta oso zaila da dana moldatzie. Egixe da, ni kolaborazio batzuk niretzako izen ziren bombazo bat lortu nitu nien, adibidez ez, Amaral edo Zahara, bera, eta gero oituen nintzen, eta urten danerako, oitute moduen egonaz, berriro entzune ban arte, benetan entzune bala, eta entzune banien Zahara zegoela besten delirioz, negar sasi bierri zen nintzen, esan daben, ostras, honetara be erdi oitzeza, baina hau ezin eban ez da imaginau, oindala 2 urte. Ez polita gainea, Bai. Hemen oinak lurrean esan dute, baina kasu honetan 6.000 da, beherengo maila, minimo, orain hortik gora. Hortik gora zuaz. Orduan, ze hori ere, ze hau izan da, bai, historikoa zuretzat, entzulentzat, baina handiagoak egin behar dituzu, ez? Lagundu nik ostezu. Nik! Kolaborazio bat egin dezakezute? Kolaborazio bat egin dezakezute, biak elkarrekin. Zergatik ez? Horixe behar genuke. Zergatik ez. Izaro, abestiak aipatu ditugu, zure Limones de Oro disko berriko abestiak. Kosta egin zaizu abestiak aukeratzea, aurreko diskotako abestiak aukeratzea? Bai, pila bat. Zerrenda diferentien itun, eta bebai pentsauna ben, bueno, dependeze kolaboratzaile dauen libre lortzen dodan eta bar, pixkat hortik jungo naz. Eta kostau jatan pila bat, baina azkenien 16 zien, da ja 16 baino gehiago, ene ban nahi bez, ja, desente da. Eta kolaborazioak lortzea ere ez da lan erraxa izango, ez? Mezua bidali, hitz egin, zer erantzun goteit, zer esan goteit, urduritasun momentuak ere, bai, ez da? Bai, eta gainera gero, bakasoein, ez da izen pasau egune, entrega egune, baina astune izen barik, ze jendik lan asko deko bebai, eta
Adibidez, Amar Alba izan kolaborazio bat nik apuntatuta nekona zerrenda baten, nun saiatu be nintzen egingo. Baina, etorri ziren kursalera jotzera, eta egun baten Instagramen mezu bat jasoneban, nik beraiena bi gonbidapen lagatzen sostiezela nahi baneban kursalera joteko. Eta nik izan nahi. Hau da momentua. Hau da momentua. Nintzen, da gero esagutu nituen, da esan dutzen, hauxe. Oso unkituta zeuden bereiek ere Donostian egoteagatik, eta... Izaro, norbaitek ezetza eman dizu? Agian ezin zutelako? Ezetza ez, baina bai urrengo luzatuko dana. Así que, bueno, etorkizunien be igual, sorpresaren bat. Beste kolaborazio batzuk egon daitezke. Bueno, batea irekita geratzen da orduan, ez da hori ere garrantzitsua da. Eta ilusio handiena norekin? Zaila da, ez? Oso... Denekin, egixe da adibidez, Xoel momentu honetan niretzako ja, zelan Limonesen inbiernoko kolaborazio badan, pixkat urrun hau deuket, baina nik momentu hartan gogoratzen dut Xoelena oso berez izen zala niretzako. Bai kantau, bai bideoklipa grabau, dana, oza, denbora asko pasatu gendula elkarrekin. Orduen, jo berezisek, danak.